hor argazki batzuetan, argazki mitikoetan batean agertzen da baita ere hori, Simone de Beauvoir, Jean-Paul Sartre eta Gisela Limi. Lortzen bali maezu Burgosko prozesuan ere mobilizatzea eta liburu hortan, Burgosko prozesuan liburuan, Jean-Paul Sartrek egitea hitzaurre mitiko bat. Garaietan personaje asko daude, igual bazter xamarrean gelditu direnak, baino muin-muinean ere bat zeudenak, eta haiek aztertzean ulertzen dituzu bestela entenditzen ez dian gauza batzuk. Nola da posible Burgosko prozesua, hau da, borroka armatu egin duten gazte batzuen gora berak, Europa nolako astindu egitea.